asko denoi, eta orain bai. Orain txapeldunaren agurrarekin uzten zaituztet. Oiane Perea. Geukere entzuleak, nekana iruditzen bazaitu, Oiane Perearen agurrarekin agurtzeko ditugu. Hori da. Eskerrik asko entzule, gurekin izatea batik. Horren guztioi. Bi ordu txerdi. Eka izta iratxen, aipatu gabe. Ez naiz joango inola, unaita oier nere txikiak, azelako merendola. Talderik gabe bakarkakoak, ez du gehiegi axola, bombo soinuak ta zuek jartzen. Didazue borborka odola, hau ere bada zuena eta lautadako bertso eskola. Eta bombo dunei eskaini die Oiane Pereak txapela. Gukituta zegoen, bombo dunei gukituta utzi ditu, jendea bombo dunei zutitu eta dena intzaizkio. Eta agora dituzela. Lautadako bertso eskola eskainitako bertso horrekin, agurrarekin, guk agurteko zaitu zegoen. Mila esker egin izateatik, plazer bat nekanez, durekin hemen saio hausia egitea. Berdina. Eta hausia. Gure gara arte. Ondo izan. Ondo izan.